Azokan ibili dira eta Durangoko beste hainbat txokotan ere bai. Marrazkilari Euskaldunon topaguneak antolatuta gaur marrazkeraz saioa egin dago, eta gurekin dugu Gorka Belasko. Gorka, egunon. Egunon, bai. Zer moduz joan da gaur goizeko saioa? Ondo, azokak beti ematen du aukera asko marrazteko, taldetxo bat elkartu gara, eta kontuan harturik zenolako eguraldia dagoen, zenbat gauza dagoen hemetik kanpo ere, halako asteburu batean, oso pozik gaude. 10 pertsona, 10 marrazkilari, 10 ideia diferente, 10 marrazki ezberdin. Hori da, ez da helburuetako bat. Bai, azken finean hemen marrazkilari bakoitzak ekartzen du bere marrazteko era, bere ezaugarriekin hobeto moldatzen diren marrazkiak egiten ditu, batzuetan moldatzen ditu deialdiaren arabera edo ikusten dugunaren arabera, probatzen ditugu gauza ezberdinak, eta nik uste dut gaur bai teknik aldetik, bai ezaugarri tekniko aldetik oso anitza izango dela. Azokako une bat duzue hau, eta Xagu Ganbaran beste hauxe. Ramon, bi lekutan egon zara gaur goizean marrazkeraz. Bai, leku bitzen egonaz, kanpuen eruizi izan danez, pentsaute peletara joango naz. Joan naz lehenengo areto nagusira, eskilar batzuk igonan dangoitxik ikusi dut haue zelan da, hortugarizek egitzetzuna Joseba Arrekondon estana marraztu dut, handi goitxik. Gero amaitxu duten nien montzat akuarela, lehenengo boligrafoa egin dut, gero akuarelaz pintxa, bai kolorie, amaitxu duten nien, gero pentsatu dia kanpuen zelako denpori dauen, da ostera bai ruize. Gero sartu naz, unbe pilu bat ikusi dut handik eta Xagu Ganbarara, da nindot bigarren marrazkize. Ipuin kontalari bat egon da, han atzatzien jesarrinaz, eurkitzu badeko tamen. Jesarrinaz atzetik eta egin dut Xagu Ganbaran bigarren marrazkize. 10 lagunen arteetako bat Kolo dugu, Iruñatik etorri da, eta lehen aldia, Kolo, kaixo. Kaixo. Eta nolatan animau zara olako batean parte hartzera? Ezagutu nuen bat eta esan ziten gelditzen zirela eta esan du, zergaitik ez etorri eta egun pasa. Eta zuk esan diguzu zurea dela momentuan, unean uneko harrapatze hori. Bai, saiatu harrapatzen baina inoiz ez da posible, ze beti mugitzen da jendea eta gauzak eta hori, orduan zeraterako dan, pixka gairean geratzen da beti. Lehen aldia da, Durangora datorrena, baina zuk marrazten duzu, ez da? Apur bat. Asko ez? Ez, izan behin. Eta noiz hasi zinen marrazke eta kontu hauekin? Nik Bilbon ikasi nuen eta hor jarraitzen dut eta lanean pixka lantzen dugu, baina ni marrazten aritu gutxi. Nire kabuz, oain dela urte gutxi batzuk hasita. 10 margolari, 10 pertsona, 10 ikuspuntu. Bai, bakotxa beran teknikak erabiltzen ditugu eta nik gehienetan holan ditzen dut. Boligrafoaz marraztu eta gero akorela, baina bakotxa beran batzuk arkatza erabiltzen dabe, bezatzu rotulkia. Eta bakotxa beran tenik gero alkarren gandik asko ikasten dugu bai. Marrazteko bai, baina elkarra berazteko eta ikasteko ere bai. Bai, halako topaketetan batez ere badago elkarbanatze bat, elkarbanatzen dugu dakiguna eta elkarbanatzen dugu ez dakiguna, guztion artean ikasten dugu, partekatzen dugu dakiguna eta orduan holan guztiok bagoaz hobetzen.